Beno, ea ze galdera duzka. Ia ba. Iratiri uzten diozun marroirik haundiena zein da, Kike? Kontxo, marroia. Ba, ez dakit, marroia zein izan liteke. Kontxo, pues, topagunea bera horrela ustea, bueno, nola ikusten dan, oso goza polita da, baina, bueno, marroi puntxu bat ere badauka. Ez dakit. Bere horretan, bera. Bere horretan agian, bai, ez dakit, Eskerrik asko. Marroia gainera ez dira esaten, horiek pasa egiten dira. Hori da. Igual badator baten bat ez dirasuna esan. Ia, bale. Abokatua ez dago presente, Bale, beraz izin duen. Ia, ba, orain nirea. Oñatin jaio izanik eta Arantzazuko amaren egunean, gainera nolatan zara Irati. Nire amaren kontubernio bat izan zen. Ze nire ama Arantxa da, Maria Arantzazu. Orduan berak oso argi zeukan. Egun horren inguruan jaiota, ez nintzala Arantzazu izango. Eta orduan Irati. Bigarren aukera bat zegoen Maili izena. Baina, ja konturatu ziren garai hartan, dela 58 urte, Maili bideekin idazten zela, esplikatzen astea, Oñati baten oso komplikatua zela, orduan esan zuten Irati. Aukera ona. Bai, ezta? Bai. Ea borrengoa. Ze estrategia erabiliko duzu Antxon Telleriari Miluzen lekua kentzeko? Ez, estrategia erabili nuen Antxon Telleriari lekua emateko. Ez, berriro ez diot kenduko ez da pentsatu ere. Ez oso ondo ari da gainera. Ia ba. Topagunearen erronketako bat da gaztengana iristea. Gaztendako aukerak sortuz. Dagoeneko egin duzu TikTokeko kontua. Uste hori da falta zaidan bakarra. Daukat Instagram, Twitter, X, dana dalakoa, WhatsApp, el otro de la moto, TikTok bakarri falta zait. Eta, bueno, igual bai egin beharko dugu. Ba, igual bai, Ja tokatzen da. Bueno, zuk behintzat. Bueno, nik behintzat. Bai. Bale, bueno, pentsat, egingo dugu tutorial bat bien artean. Aber nola egiten da, zela da bilen. Ongi etorriko Telleria. Ea ba, hau bihontza da, Bai, bale. Euskaraldiarekin pipertuta dagoenari ze txapa jarriko zenioketen. Ni txapa ez nioke jarriko, pipertuta bali badago txapa emango nioke, baina sekulakoa gainera. Piper minorik entzen zaion arte. Bueno, ero da bestela ostraka bat. Hau da, ostrakak badakizu esan gizartetik kanpora gelditzen da nori. Orduan, zu, fuera. Zu, ez zaude gure kuadrillan, ez zaitugu behar. Ez, pipertuta zaude, holako jentea ez dugu behar. Ez dugu behar. Bueno, igual txapa eman da lortuko bazen nu, zen ni benetan nena izan jona, orduan, igual. Baina bestela, fuera. Eta bestela, ospa. Ongi. Ea ba. Ai, egia da beste bat, ez? Biontzat. Ahobiziak belarri prestari kontatuko lioken txutxumutsua. Ahobiziak belarri prestari kontatuko lioken txutxumutsua. Badakizun ordan urrengo, topaguneko lehendakaria. Enteratu naiz, etzen duke sinistuko. Ez da, TikTokeko konturik ez dauka. Baina esan diat erikeko duela, oraindik ere are okerrago. Beno, eta amets egin euskararen egoerarekin. Amets egin. Ba, amets egin, hortan ari gara, amets egiten ari gara, ez? Bai, eta horregatik begira, topaguneko lehendakari oia urrengoa, kongresua, batera jauzi, guk ametsetan nolabait bizi gara edo bizi nahi dugu, baina, bueno, amets horiek ere egi bihurtzeko, ez? Horretan ari gara behin. Ai. Bimuxu. Venga. Hola.